Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala sustatuko lagunekin tartea zabaltzera goaz. Sustatu.eusen teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, publikatzen dituzte, hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Bagoaz ongi etorri ematera Luistxo Fernandezi. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Ondo, hemen lanean, gauza kontatzen, baina etxean Chromecast gabe geratu naiz. Horrekin Eta hasiko gara orduan, bueno. erretxinduta nago, eta orduan nire kexu pertsonalarekin hasiko gara. dugu. Vale. Salaketa publikoa egingo dut. Bueno, zer gertatu da, zergatik salaketa hau? Bueno, Chromecasta batzuek ezagutuko dute, teknologia eta euskara eta gauza hauek segitzen dituzten entzule eta ikusleok, da gailu bat, telebista adimendu baten jartzen dana, HDMI zuloan, eta horren bidez mugikorretik edukiak bidaltzen dira telebistara. Telebista erdi smart bada, eta ez badauka berez integratuta Netflixa eta bestea, eta o YouTubea, edo hola, mugikorrean ikusten duzun edukia, adibidez, YouTubeko bideo bat, hartuta telebistara bidali nahi duzu, zufan, telebista erdi handi xamar bat edo ohikoak dira gaur egunean, eta sofan partekatzeko bideo hori igortzen duzu. Eta Chromecastak egiten du konexio hori. Eta primeran aplikazioa, edo streaming aplikazio horiek, edo Twitch bera ere bai, nahi duzu hemen daukagun Twitcheko jardun hau telebista baten ikusi, goizeko 10:00 egin dezakezu Chromecastaren bidez. Funtzionatzeari utzi zion. Zergatik? Astelenean etzebilen, eta egiten duzu, desentxufatu eta entxufatu, eta etzebilen hola ere, eta pentsatu nuen, ez ote da beste arazo bat, beste batzuei ere, bilaketa batzuk, eta bai, bezperatik funtzionatzeari utzi zioten Chromecast zaharrek. Belaunaldi teknologiko bat baino gehiago egonda, eta zaharrek utzi zioten funtzionatzeari guztiz pasaden igandean. Eta gaur goizean naiz ibili, baina atzo iluntzean, asteazkenez, oraindikan ez zuen funtzionatzen. Eta zergatik, Chromecastaren jabeak Googleek desaktibatu dituelako. Nahi gabe, ematen du baietz. Irakurri dute artikulu bat, ikertu dugu pixkat, eta nonbait zeukan iraungitze data bat sistemak jarrita, 10 urte lehenago jarrita. 10 urteak iritsi dira. Bai, 2025ko martxoaren 9-rako, ez dakizu ordutarako. Vale. Antivirusak bezala, ez, abixak. Baina abixatu gabe. Eta orduan funtzionatzeari utzi diote. Vale. Eta, bueno, estatu batuetako teknoaldizkarietan sustatu, baina baliabide eta konexio eta Googlera ditzen dutenen erantzuten dieten horietan, esan diete Googleen konponbideren bila dabiltzala. Baina, bueno, hortxe. Kontua da, albistea honekin batera, bestere batere ikusi genuen, eta da HP markako imprimagailuetan, HP marka ezagun bat da, segmento teknologiko horretan, funtzionatzeari utzi zioten HP kartutxoekin. Hau da, HP imprimagailua bat zebilen, baina ez HP kartutxo bat tintarekin jartzen baldin bat zenion. Beste batzuk bai, absurdo ez da. Baina gertatu da, kasu horretan ere, ordenagailu horiek, imprimagailu horiek daudelako konektatuta internetera, eta beren barne tripak, softwaren aldetik, firmware izeneko software berezi bat daukate, hori da, bueno, berezia, izen teknikoa hori da, hori eguneratzen da, partxeak, ez dakiz, hobekuntzak, eta hobekuntza hauetako bat izan da, utzi funtzionatzeari. Hemen ere zalantza da. Hau nahita egin dute, edo nahita egin beste kartutxo batzuk desgaitzeko, edo ez, edo oker txotxolo bada. Baina gauza bera da, kontua,
matrize batean, Googleen, Bai, HP-n, zuk erosten duzu gailu bat, baina haren funtzionamendua internetera konektatuta badago, haiek kontrolatzen dute. claro. Errorez edo nahita, kentzen Entzun dizute, dizue? zuk ordaindu duzuna. Eta Chromecasta 10 urtez, hain ondo funtzionatzen duena, desgaitu didate. Bueno, hortxe. Edo HP ordenagailu Claro, bat erosi dut, eta ja, ez dit balio nahita edo nahi gabe norbaitek claro. botoi bat sakatu diolago. Eta honekin lotuta, Bai. hau gertatzen baldin bada, ba, Chromecastarekin dela txiskero bat bezalago gauza Bai, bai, bai. txiki bat, edo inprimagailua bezalako Mhm. kutxa batekin, altzari batekin, Bai. zote ari gertatzen hori armekin. Hori agertu da zalantza ere, bai. Orain, gerraren bestean Bai, gaude, ez dakit Putinen kontra, trupen kontra, edo zeinen kontra, egin behar omen dan Europam, berrarmatu behar gara, eta kezka teknologikoa da gerrako hegazkin gehiago behar ditugula. Erresuma Batuan agertu da kezka, Amerikarrei erosi genizkien F-35 hegazkin hauek, bai. bakoitza $1.000.000, ez dakit zenbat, Hala dago. ez ote daukate ere botoi bat urrutitik esateko orain askatu gasolina Claro, keroseno guztia eta edo ez egan egin edo pentsa. zure GPS datuak nahastu eta datu okerrak eman pantailan pilotuari. Ez ote dago olako urrutiko kontrolik horrere. Zuk ze uste Ba, duzu? nik uste dut baietz. Ze Badagoela gaur urrutiko egun kontrola, ez? Egon daitekeela. egon daitekeela, ze gaur egun halako gure etxeetako gailu bat kontrolatzen baldin badute, zergatik ez halako Bai. gailu handiagoak eta importanteagoak, esan nahi dut. Eta behar dutenak nabigaziorako internet, Claro, konexio bat. konexio, urrutiko konexio bat, ez Bai, bakarrik bai, bai. pilotoak hitz egiteko, baizik eta datuak Mm, hemendik handik, posizioan non dagoen etsaia, hori bai, bai. uin internetikotan dago, eta uin internetikotan konektatuta bazaude, Bai, hori bai. programatu duenak, igual sartu du hor sator bat, ustez, nire kromikastean zegoena bezala. Kaduzitatea 10 urteren buruan, ez zuten pentsatuko hain ondo funtzionatuko zuten eta gailuek, eta, Bai. bueno, ezain nago, baina epe batean munduko snooker txapelketa hasiko da apirilean, hilabete barru, eta ordurako espadia de konpontzen, larri jarriko naiz, ze nik Beharrezkoa da. bizio gutxi ditut, bakarra esateko, bueno, Google. wikipedista izatea bata, eta bestia snookerra ikustea, eta Bai, baina, ezinbestekoa zait, larri nago. zuek ezagutzen duzuelako pixkat tripak eta gailu hauen etorrera eta jatorria eta zer egon daiteke horratzean, baina norbaitek bere etxean halakorik badu eta ikusten baldin badu ez duela funtzionatzen, beste bat erosiko du. Bai, gertatzen dena da, ja, kromekastak ez direla egiten, eta egin ziren, ondian 10 urte, eta iaz arte ere, saltzen zian, 35 euroan, gutxi gora Bai, bera, bai. eta orain Googleek dauka Google TV Station izeneko beste Aha, gailu bat, 3 bider balio duna, 115 euro. claro. Mm, Vale, osea, orain gaitasun gehiago, baina azken batenik da, ikusentzunezkoak ikusteko. ja, Eta ba, amorrua ematen du. Etxe berari erosi nahi izatea, funtzionatzen zuen gauza bat ez gaitu dute, claro. eta Bai, ze gero samarra daukeu, Google eta Chromecasten horren lehiakortasuna duena bestea da, beste aparatu parre bueno, txikiko bat Apple duen hori, TV ez? eta badaude beste gauza batzuk, Eta Fire TV Amazonena. bai, hori ere bai, edo bestela telebista osoa izatea smartago eta Claro, funtzio guztiakan egotea, baina ez da funtzio berdina. horietan primeran dago, edo euskal zerbitzu bat konektatzeko behar duzu, gailu batek oso ondo ite zuen, baina, bueno, kontua da honekin interkonektibitatearen arazoekin Hori da, bai. Mhm. gaudela. Eta igual hori da Bueno, lehentasun teknologiko bat, interkonektibitate horretan burujabetza pixka behar dugula hemen esan mhm. dut Euskal Herrian,
Bai. Europan, nahi baduzu ez, oin Europako defentsarekin, eta, bueno, bizkat, honi buruz informatu dugu sustatu, baina nik iritzi artikulu bat ere gehitu dio, Bai. artikulu honi, nire izenpearekin dago, esaten ari Hori da. garen guzti hau. Mhm. Eta orduan, saltza horretan, okurritzen zait, orain danak entusiasta, industriak indartuko ditugu armak egiten. Ez ote dugu ere hegazkinak deskonektatuta funtzionatzeko, eta imprimagailuak deskonektatuta funtzionatzeko, edo Google, Trump aitzai bihurtzen bazaigu, eta mosten badizkigu ez bakarrik Chromecastak baizik eta Android telefono guztiak, eta egun horretarako Imaginatu. pixkat prestatzen buru jabetz, Claro. interkonektatibidaden arriskuekin. Eta zertan ari gara? Ari gara atletikak eta reala jokatzen dutenean, Konexioak mozten. mozten dizute konexioa berria irakurtzeko. Bai, bai. Euskaltelek. Bai, eske... Bueno, honek ez dauka inbeste zer ikusirik bestearekin, baina badauka. Bai, bai, Nire artikuluan badauka, nire razonamentuan. bai, baina badagoela norbait horratzean botoi bat itzaltzen eta pizten. Bai, hori da, Listo. kasu horretan, telefono konpainiak esaten dute, moztu behar da, zea guztia. Bai, atorri... Futbol pirata guztia. Hori da. Futbol pirata egin batera, tubo horretan dator. Jario guztia? Futbol talde espainol batzuen webguneak ere bai, jakin dute aste honetan. Begira. Komentatu genuen, egunean behineko irudia, berria, etzan konektatzen. Eta Espainiako futbol talde batzuk, eta Real Academia de la Lengua Espainolaren zerbitzuak ere bai, bueno, disparate bat. Bueno, buru jabetza teknologikoa behar da. Eta milioiak inbertitu behar baitezke zerean, horretan ere bai, eta, bueno, hemen enpresak badaude. Eta teknikariak egin dezaketena, nik uste dut, probetxu gehiago teknologia sortzen, bombak sortzen baino, nire iritzi pertsonala. Bai, ala da. Bueno, horixe, iritzi artikula batekin esango dugu gaurkoan hasi dugula. Bai, libre da, sustatu bidatzea daiteke norberak izenpearekin, eta... Baina, bueno, gertatzen ari dela, eta norbait, ez baldin bazekin, edo etxean baldin bazuken Chromecast bat, bai, albiste ere bazan, baina, bueno, ikutu personal batekin idatzi nahi izan dut, eta gaur ere ala saldu dut hemen. Oso ondo. Eta, bueno, esan duzu bi pasio bat zaudela, hortxe zurean, gaurkoan, eta bata bestea, Wikipedia. Bueno, Wikipediaren inguruan hitz egingo dugula. Hala da, joan dan emakumearen nazioarteko eguna, martxoaren 8an, larun bata, eta horrekin batera, euskarazko Wikipediak, aurreko urtetan ere hartzara dituelako txostentxo batzuk, ze dago ekimen bat, genero oreka egin alde. Eta, bueno, urteko emaitza da, emakumezkoen biografietan, hau da, Wikipediaren biografia guztietan, emakumezkoak eren bat izatea lortu dira. Bueno. Gutxiengo bat, oraindik ere, baina biografiak dira osagarri importante bat Wikipedian. Esaten dugu da, pertsona baten izena daukan zerbait, Elvira Zipitria. Artikulua bilatzen duzu, da biografia bat, emakumezko batena kasu honetan. Eta, bueno, orain dela, 8 edo 10 urte Wikipediak apropos egin zuen alegin bat, bere editoreak kontzientziatuz, programa batzuk ere bainola idazteko apropos bultzatuz, eta orduan, garai hartan, 13 ziran bakarrik biografia guztietan emakumezkoenak. Eta urte hauetan, 13 eren batera. Bueno, doi, ez dago betik. Eta horrek ez du esan nahi, 8 urtean gizonezkoen artikulorik sortu ez denik, ze iristen da norbait presidente izatera, Donald Trump, ez zegoen, sortu inbertzaio artikuloa, badu errelevantzia bat, ez, eta hori bezala, Imanol Pradales esan dezagun, ez, lehendakaria, ez ezaguna hori jala 10 urte, orain badauka bere artikulo, hori sortu da, baina, alegin badago, emakumezko biografia gehiago sortzeko. Eta hor, Wiki emakumeak izeneko ekimen badago, hau agertu honetaz hitz egin dugu gehiago, eta horiek bereziki 9.000
Artikulu. emakumezkoren artikulu, biografia sortu dituzte. Bueno, martxan dago hau gainera, 2027 arteko plan bat dago, helburua da 30.000 emakumezkoren biografia lortzea, eta, bueno, Mhm. hortxe. Bueno. Albiste, ondo bidean dijoan proiektu Mhm. baten berri. Hori da, hori da. Bueno, eta azken albiste bat aipatzeko bai, eta bueno, nahiko sensazionalista bezala titulatu Esan, duzue Laster hilko da Skype. egia da. Vale. Egia da. Nire Chromecasta Zela. bezala. Bueno, ikusiko Zer dugu gertatu da? Chromecast. Bueno, ez da behar. No, gu gaude, orain dela 5 urte hasi zen Skyperen gainbehera. Beherakada, bale. Mhm. Pandemiarekin, Bai. nire ustez, baditu proiektuak 20 urte pasa, eta Mhm. zan garai batean lehenbizi ahotsez konektatzeko internet bitartez. Eta gainera bat baino gehiago. Bai. Eta hola ondo funtzionatzen zuen gauza bat izan zen, asko hasi izan Microsoftek milioi batekin erosi zuen, Mhm. euskarazko interfaze bat ere eduki Bai. zuen. No, euskaraz egin zitekeen Skype ez zegoen problemarik lehenago ere bai. Bai. Baina, bueno, artikuluan berreskuratu dugu nola euskaratu zen, ze Mhm. urtetan esango dizut, eh, 2005. 2008an, Ah, 2008an. Sortu eta 5 urtera bazeukan euskarazko bertsioa, baina pasatu dira beste 15 urte baino gehiago, eta zaharkitua geratu da. Ze orain, Mhm. pasatu zen bideora ere Skype, Bai, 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 bai. bazeuden bideo deiak eta hola, baina Bai. pandemiaren garaian, honen premia euki genuenean benetan, ze Bai, bi, behar bat ez zegoelako, bai. bakarrik bilerak, baizik eta Familikoekin hitz familiak ere egiteko, bai, bai. itxialdian gauza bat zan, telefonoz Mhm. deitzea, eta beste bat elkarri ikusita bat baino gehiago ikustea, Bai, bai. gainera, hola, Poteok ere egiten ziren, Luistxo. bai, Poteoak eta bueno, seguro sexua ere egiten zala horrela, baina, bueno, ni alakotara nintzen konektatu. ez direz. Handi gutxira konektatzen hasi ginen gu ere, sistema Bai, bat erabili genuen, Jitsi, bai. Zoom, orain, bueno, teknikoki ez dauka zer ikusirik honekin, baina Video Ninja delako Bai. plataforma baten bidez egiten dugu, hemen Mhm. bi aurpegi ikusten ditugu, baina Ezkutuan teknikaria zuzendario. beste gela batean ere badago, eta hemen dago, Bai. Jon Lizarazu konektatzen, eta Mhm. orduan, sistema hauek azkenean sinpletasun gehiagorekin edo gainditu dute Skype, eta hiltzera doa. Gainera, Skypeen Bueno, jabea Microsoft dana, bai. aldi berean, ez dakit ni paraleloan edo beste proiektu batera abiatu zuen Teams Aha, bai. izenekoa, eta sistema ez gomendagarri bat, bide batez. Bai, ba horixe, behar baten Konexioa, ondorioz sortu ziren beste eta batzuk, bai, hori da. eta Eta beste batzuk. Microsoftek zabaldu duen informazioan, Skype daukazueno pasatu zaitezte Teamsera, eta Samarra ze dauket, etorri diren beste zerbitzu guztiak, Jitsi adibidez, edo guk asko erabiltzen dugula hemen, bai, irratian, edo Zoom adibidez edo Skype baino askoz erresagoak direla baita ere. bai, Ze bai, bai. Skype nahiko konplexua zen Bai, erabiltzea. gero Usuario etorri bat dianak zegoen edo ikasi egin dute, ez? Hau hola da, baina igual hobetu baliteke edo, ez dakit, hortikan. Eta bueno, gainera, irratirako ere, uste dut, telefonozko konexioak baino, bai, kalidade hobeagoa ematen dute. ahots hutsez ari garela ere, uste Bai. dut, gomendagarria dela, ezta? Hala Mhm. da, ezta? Bai, guk erabiltzen dugu, Bai, ahal hori da. gehienetan erabiltzen dugu. Holakoekin konektatzen alduenak, ez da Bai. bezaldetik, ez? Hori da. Hori da, bai. Bai, ze Bueno, ez da behar aplikazio, Jitxikin adibidez, guk alaxe funtzionatzen dugula, ez da behar aplikaziorik, ez da link hori da. baten bidez, Hori da, gaur egunean ere, hautako gehienak da, interneteko helbide baten hori bidez da, link konektatzen batekin. zarela. Eta Mhm. ez instalatu hau eta bestea total. Hori da, hori da. Baina, bueno, Ba, oso ondo. uste dut komentatzeko azala. Ez, orain, Aha, eriotza maiatzaren 5ean da, baina, bueno, eh, bueno. Guk guain ez dakit fijatzen inork naizela, erabiliko duen hemendik ordura arte ere, honezkero geratzen dira beltzaiak, ez dakigu. ez dakit. Baina ordenagailuan oraintxe fijatzen naizela, guk badugu, hementxe, Hor hortxe, daukazu gure instalatuta. bai. Garai batean, helbidearen norberak zeukan, ni zer dakit,
Instagram elbide bat zeneukan daukazun bezala, Skype elbide bat, ez norbait Bai, bai, zurekin bai, bai, konektatu nahi bai. baldin bazuen, ez? Erabiltzaile izena eta Hori da, bai, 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 erabiltzaile bai, izen bai. espezifiko bat Bai, bai, egote bai. zan. Claro, Hori claro. zuen tipikoa ere, bai. Bai. Baina, bueno, Oso ondo, bukatu Luisxo. da. Bai. Gure Ba, programa ere, bai, gaurkoz? hori da. Eskerrik Et, asko beste behin gurean egoteagatik. eta atorren astean, sorpresa batekin. Bueno, ondo da ba. Ondo izan, aio. Agur! Agur.